Biele Group, oain dela 47 urte sortutako enpresa bada. Bertan, batiz bat ingenieritza bada, porque guk egiten deuna da, ez dakau makina klase bat, o estandar bat, o katalogo bat, nun asaltzeien ze makina saldu berdien, baizik eta bezero bat etortze baldin bada esateu ze behar dazken, eta horren arabera guk egite dugu diseinatu, eta gero diseinatuta ondoren materiala erosi eta hemen montatu eta martxan jarri. Biele Group esate deunen, klaro, gu dazkau, hemen bertan, Biele Group azera baten sortu zen hemen Azpeitin, Landeta auzo baten, horringuruko herritxik, Azpeiti ondoko auzo baten hasi izan lanen, tailer bat, 2 bazkide bakarri zituen. Hau zan inguru bat, batiz bat, zana egur fabrika asko zeudenak eta hasi ginen horrekin lanin, ezta? Hauei mantenimentu mateko. Orduan, horra hasi zin 2 langile, gero 10 bihurtu zen, eta gaur egun Biele hemen Azpeitiko planta honetan, oin Urrestilan da ona, ongoie 200 bat inguru. Orduan, Biele Group esate da honen, dazkau beste ofizinatxo bat dakaula estatu batuetan, hor daude tekniko batzuk dienak programatzaileek eta batiz bat mekanikuek, dala asistentzia emateko bezeruei, eta gero beste bat dakau baita Txinan sortuta. Eta hane daude 7 langile, eta Txinan berdina asistentzia emateko. Baina gero dakau beste planta bat, lehen erosik enduna daola Navarrete, Riojan, han daude 50 bat langile. Orduan grupo guztien egongo geha, 260, 80 balau. Gu gauden zonalde honetan, Azpeitin, Azkoiti, Urrestila, Errezi, inguru horretan gaude. Orduan jende gehien guk, zango nuke 180 eta hemen bertakuk, 100, euskaraz hitzite dugu eguneroko bizitzan. Orduan ez da bat erraza izeten, lanea zenbait okita junber bat beste hizkuntza batetan hitzitie, ez? Orduan gure bizitzan, nahi gabe, haite dugu 100 euskaraz. Egile zen, gure lan klasegatik eta dazkaun beste planta eta beste tailerragatik eta dana, batzutan ez da hain erreza izaten, dana euskaraz ematie, porque bezerukin eta beste hizkuntzatan hitzite dugu, eta gero dakaulako beste bat, daola Riojan eta erderaz ite dugu. Egile da, gure influentzia oso nabarmena dela, eta zenbait kasutan, ja ikasten hasita daude hitz batzuk, solte batzuk euskaraz behitzen Navarretako plantan, porque esate aldaketak, la hoja de aldaketak, horrelako adibidik, ez? Gu, euskaran dinamika honekin damak ezkigu ja 15 bat urte 16, porque Azpeitiko udaletxeko hor jarrizun laguntza bat, eta hori dena. Eta inditugu zenbait gauza euskaran bueltan, hori ez, dokumentazioa, hauek banak euskeratu, revistatxo bat jarri, jolazakein, zenbait gauza, jendia animatzeko. Eta aliatu zen momentu baten, ja hizkuntza politika arautu inbertzana. Eta jendi pixka bildurra emateio, porque olako enpresa bat dala, entre comillas, izango zana, mundiala, universala zanaet, porque mundu guztien gaudelako, esatezunen hizkuntza politika arautu berdeu, jende guztien pentsatzeu. Baina euskaraz saltzea nola jungura ez ni Alemanira. Hizkuntza politika ez da euskaraz saltzea Alemanira jutia. Horixe da, hizkuntza politika batek arautze dunduna da, ni Alemanira junber baldin naiz, alemanez saiatuko naizela egiten bezerukin, eta ari bialdu berrizkoten dokumentuk eta gauzak, saiatuko naizela alemanez egiten. Arautzi kostatu zitzaigun, eta seguraski aldatu berko dugu, urtin. Baina gu behi jarri gendun klaru, proiektu bat lortzen da momentun, porque gu momentu guztien proiektu eskaite du lana, proiektu bat lortzen duen momentun, proiektu ostako hizkuntzan ningo deula lan. Nik bizi guztien euskaraz ikasi izan dut, eta hori uste pila dazkatela ja, baina, euskeraz, eta egile da, bizigea, hori, euskeraz itezu, euskeraz dazkatzu liburuek, euskeraz irakaslek, eta bukatzezu karrera, eta hori dana, eta zartzezea lanen. Eta aztezea lanen, eta dazkatzu zenbait gauza, euskeraz itzien itezu, baina aztezea, dokumentazio aldetik dazkat erderaz, programa dazkat erderaz, beste batzuk inglesez. Aztezea, hitz egiten egunero hitzen berdezunakin, porque enpresa baten, igual, aurreko bizitza hortan ez dakazu, igual, adibidez, beste komunikazio erakundekin, ez dakazu ez gobierno, eusko jaurlaritzakin, ez diputazioekin, eta hori dana, ez? Eta ja, enpresa baten zartzezanen, erakunde horiekin danakin lanien hasi bertzanen, konturatzea lan pila daula iteko, porque zenbaitetan hartzezu eta esatezu, hemen behitu jarri dute laguntza bat, baina laguntza hau da bakarrik erdaraz betetzeko, gazteleraz. Ez dakizenekin itzin berde eta bakarrik itzegin laike gazteleraz.
Eta konturatzen da gauza pilataz. Eta, klaro, ni bai faltan botatzetena, porque, klaro, Azpeiti bezalako herri txiki baten, gaude enpresa gutxi eta indar gutxi dugun enpresak, baina, klaro, Gipuzku bat, Euskal Herri mailan jartze bat magea, gero eta enpresa gehiago, eta ikuste bat bada berro hori da, indar gehiago egiteko kapazitateako, eta nik uste oso berresku da laurako erakundik eukitzi besten iritzile jaso baita, eta danan artien, lortzi zenbait gauza, ez? Hori, programa informatikuk euskeraz, erakunde batzutan barazu bat badaude euskeraz, eta nik uste egin dezakegula horri indar pixkat, eta gero baita jendie entzuten jutean bezala, behaiek arduratzu oitei, eta nik uste baita proposamen gehiago itituela euskeraz egiteko. Orduan, niretzako olako erakundetan eta olako taldiek itie da oso garrantzitsua. Politikan min asko inezen digu, eta gaina urte askotan igual jendeek kontzeptu bezala daka euskera bultzatzie, euskeran alde itie eta hori dana dela politikamente arlo batetik jutean jendintzako dela, ez? Eta hori nik uste burundanak sartuta da, kaula, orduan ni euskeran alde jutean naiz, supuestamente ni naiz, partido politiko ontakue. Ez lukela hola izan berko, eta ez dakala zer ikusik. Baina nik uste hori asko sartuta da kaula, eta enpresa mailan era horta jokatzire, nik uste kontzeptu hori dakala jendik. Hau da, nola jungo naiz ni euskeran alde eta ez dakiz eta bestia, horrez ez da nahi du, Googleala pixkat enpresa, eskerreko enpresa bat eta ez eskuiko enpresa bat, ez daka bat zentzuik, baina nik uste gure soziedadiko hola hartuta dakala, eta dauden euskaldun handilenak, askotan, behiek die, igual, gehien erderaz idazte bena, erderaz dazke bena dokumentuk eta hori, eta zatez baino nolatan, eta askotan ez dielako jauztene, bai, porque eskola bukatzean momentutik, iruditzea, como que ja hemendik aurrea dana inberdeu gazteleraz. O gaztelerako dokumentu dakau, gaztelerako zea dakau, gaztelerako legie dazkeu, gaztelerazko. Eta egile da inguru guztile gazteleraz josita dakaula, eta nik uste konturatu gabe jartze gehala papel horretan. Ez luke horrela izen behar, baina ni pentsatze gaztiek zartzen nahi dien einien gerentzira eta hori, porque enpresa baten batiz bat langilegoak inderra badaka, baina, enpresak gehiengo baten, ez baldin bada behintzat zea kooperatiba bat, gerentik bultzatze baldin badu zerbait, ertengo da, gerente bat ez baldin bada bere alde, o ez baldin badu sinisten hortan, segurazki ez da aurreak hartengo. Orduan, hor apoio importante da berda, hori ez, goiko manduk klaru eukitzi hori, aurrea bota alizeteko eta indarra euki alizeteko. Baina berdina gertatza emakumekin plan de igualdad da hori dena. Gero eta jende gehiago eta gerente gehiago eta jartxal baien eskak, segurazki igualtasun hori lortukoa gehiago, eta ez baldin badago askotan ez geha jauzire egiten nola da hon. Euskerakin nik uste antzeko parezido dara. Bezero baten etxa junber ginen, lan bat itea, behak zazkeben segurtasun arau batzuk eta hola arau panfleto basiko bat, bazekiben gu ginela jutekuek, euskeraz hitz gendula, eta prestatu zizkiguen dokumento danak euskeraz. Eta junginen ara, eta izentzan oso arraru, porque instruziok eta zeuden euskeraz prestatuta, eta guretzako izentzan oso pozgarria. Eta beste zenbait bezerokin dare, interesa badak, porque gure kulturan ikusten jende askok ezagun aitezako bela, eta galdeketak eta zenbaitetan hizkuntza bestie eta horrelako gauzetan. Baina harrigarriena eta ondona jokatu zen izentzan bezero honek, euskeraz prestatu ziguenen seguritateko arau, ez dakit nun lortu zeben, eta ez dakit zenbekin. Baina oso harrigarria, eta oso polita esango nuke. Balio erantzia emango liokena gure kasun izango litzeke, ez balio erantzia. Gure kasuen behintzat beharrezkoa izango litzeke, porque hemen kontu neuki berdeu jende gehiengo bat, beste hizkuntza baten hitziten ez litzekela komodo ongo. Orduan, ez da bate egokile gelditzen bilera batein, eta zuk nahi dezun guztia ezin komunikau alizeti, porque beste hizkuntza baten obligatuta zaude, eta bueno, hitzeitezuta hola, baina igual baita pixka lotzatu oitegea o besti, porque hemen desberdin gertatzea, hemen euskeraz hitzeite dugu eta erderaz, nola ez deun oso ondo egiten gazteleraz o inglesez o besti lotzatu gehi oitegea eta ez geha zabaltzen, ez? Eta nik ustet, enpresa bati balioa emango jola, hori, gaur egun gero eta gazte gehiago gaian daudela danak euskeraz ikasi dituzten pertsonak etortzen diela lanea, etorri eta derrepete txoke hori iti
euskeraz bizi guztile eta derrepenten hasi behar naiz gazteleraz o beste hizkuntza baten lanen, ez dela erresa, eta nik uste etorri eta batiz bat gaztiek eta etortzeko erabadala etorri eta ikustie hemen euskeraz iteala eta beha azpeitiko bat izen da, lasain dezaken toki badala eta hori dana. Bueno, inkluso euki dugu, Txina bat gure plantillan dago lanen, eta bueno, pixkat arraru itezun, porque behakin txino, bueno, inglesez komunikatu berrizete ginen, baina bueno, pixkanaka da euskeraz ikasten, eta bueno, aiatzean momentu bat nik uste azkenen ikasten juteiela, inguru egitzen una hoxe da, azkau bi baita etzebenak euskera ziten eta gaur egun dana euskera zitebena. Eta da ona, eta bueno, azkenen zabaltzen jutezea, eta nik uste enpresa, ez dakit, enpresa handi bat, o pixkat inderra dakan enpresa bat euskeraz jute baldin bada, inguruko txiki danake horrekin amoldatu iteala, porque zuk ite dituzun eskariak euskera zite baituzu, fakturak eskatze baituzu euskera ziteko bestie, behaieke indartu iteiela eta jauzi iteiela, porque hemen gertatzen arazu da, jende asko ez dela jausten, hori, euskaraz o gaztelera zituen, behantzako normala daola itie eta ez da jausten, hori, gaztelera zindezu, o hau ez dezu. Eta nik uste arazo larri horietako bat hori dakaula, ez jaustia jendie, hori. Beste hizkuntza batetan egala lana, gure hizkuntza euskera da ni.